Juan Jolasagarre naiz eta, idazlea naiz, baina ez naiz hona etorri, edo ez dizuet hitz egingo idazteari buruz, baizik eta irakurketari buruz. Idazle batek lehendabizi irakurri egin behar du. Eta nire ustez, gizaki batek hobe bizitzeko irakurri egin behar du. Eta hori da kontatuko dizuedana, alegia, aztertuko dut ze mundutan bizi garen, mundu virtual honetan, eta hor errekomendatuko dut irakurtzea eta hainbat liburuei buruz hitz egingo. Ez dakit, seguraski, adarra jo dizuete askotan ze ostia barkatu egiten duzu hemen ostiral batean. Eguraldi ona dago, neskak eta mutilak kanpoan daude, eta zer egiten duzu. Mariasunek esan du, horrek zuen alde hitz egiten du. Galdera pertinentea da, zer egiten duzu. Ni bezalako zaharkilo bat entzuten. Idazlea izango ez, baina zaharkilo bat entzuten. Orduan, nik liburu hitz egingo dizuet, edo etorri naiz hona esatera irakurri egin behar duzuela. Edo etorri naiz hona irakurtzearen marabila agertzera. Narratibaren marabila agertzera. Nik hori kontatu dizuet. Eta hasteko irakurriko dizuet pasartetxo bat nire azken nobeletako. Batez ere kontatzeko ze harreman eduki dezakegun zuek eta nik. Zer naizen ni, alegia, aspaldiko norbait zuentzat. Hau da novela, eta novela honetan kontatzen da Bilboko neska bat, urte inguru dituena, esenatzen da Guggenheim parean, da ez dakit non egon den. Ez dakit non egon den, eta batean hasten da pixkanaka deskubritzen nor izan den. Nor da, hasten da, gogoratzen, eta lehendabiziko kapitularen bukaerarako ohartzen da fantasma bat dela, eta hilik egon dela denbora pila bat, eta ez dakiela zergaitik, orain esnatu. Orduan, novelan zehar, novelaren zati batean zehar, neska horrek bilatu nahi du orden, eta zergaitik hil zuten, eta, jakingo duzua zergaitik hil zuten, eta hil zuen kasualidadez, eta pixka bat hori desu. Orduan, estena batean, berak ikusten ditu, zue bezalako ikasle batzuk, Sestaon, eta Sestaon daudelarik, irakasleak eraman ditu ara. Ditu, bilgune horietako batera, eta zera badago, eskultura badago, eta ikasleak esaten die, hitz egiteko. Zer gertatu zen Euskal Herrian, ez dizuet Euskal Gatazkari buruz hitz egingo, ez dugu etari buruz hitz egingo, baina nik estena honetan islatu nahi izan nuen, zuentzat, gazteontzat gertatu iragana zer izan. Orduan, jargaitezen horretan, bale? Zuek zaudete denok, Sestaoko klasetik eraman zaituzte ara, eta ikasleak hitz egin nahi du, eta ari buruz, hilketei buruz, eta gertatu zen minari buruz. Eta, gainera, badaude beste plano batean, estena honetan, hainbat fantasma, etakilako hainbat jende, ikasleak ez dituzte ikusten, baina gure fantasma, esenatu den neska horrek, ikusten duzue, galdetu ziren irakasleak euskaraz. Erdian dagoen burdina erdoildu eskultura hori, ikasleek estatua ikusteko adina jaso zituzten buruak, eta gero, berriz ere lepoak sorbaldetan uzkurtu zituzten, zuen egiten duzu bezala. Auto gorri batek hautsi zuen isiltasuna. Berriz ere galdetuko du. Nori eskenia dago eskultura hori? Ikasleek isili jarraitzen zuten, buruak txanoetan gordeta. Mugimendu bat nabaritu zuen ikasleen artean antzea moduko bat. Ikusten dut, neuk erantzun beharko dio dela galderari, hori esaten du ikasleak. Ikasle taldea laino moduko batek hartu zuen, eta lainotik itzalak marrazten hasi ziren.
Ikasleen artean tartekaturik, gorputza xehatutako guardia zibil bat, emakume gazte, erren bat, beste emakume bat gurpil aulkian, gizon bat lurrean tirokaturik, beste gizon bat burutik odola zeriola. Ikasleen gorputzen opakotasuna itzalen lainotasunarekin nahasirik zegoen tronpollo bat osatu. Baina ikasek ez zituzten haien arteko itzalak nabaritzen. Hori ematen zuen behintzat. Ze itzuri egiten zieten emakume gazte errenaren garrasiei, gizonaren horroei, guardia zibil, xehetuaren min oiuei edo aulki gurpilduneko emakumearen oinaze aurpegian. Ez zituzten ikusten, eta ez bat zituzten ikusten, zer geiztek ikusten zituen berak, hori galdetzen dio fantasma bere buruari. Eskultura hori Sestaoko herriak biktimei, terrorismoaren biktimei eskainitako omenaldia da, eta Pello Irazu eskultoreak egin zuen. Zati hautsi horiek alde batetik biktimen gorputzak irudikatu nahi dituzte, eta bestetik atentatu terroristek gizartean eragiten duten zatik. Itzalak mugitzen hasi ziren ikasleek irakasleari euriari bezala entzuten zioten bitartean. Orduan, laino moduko itzalaiek guardia zibil xehatua, emakume gazte biak, tiroz jotako gizona, terrorismoaren biktima ziren. Ematen zuen, ez ikasleek, ez irakasleek, ez zituztela itzalak ez ikusten, ez nabaritzen. Bera ikusten ote zuten galdetu zion bere buruari. Zergatik ez zioten beldur ematen itzal izugarriaien gorputz xehetuak, ebakiek, oinazet, itzelak eta odola. Duela 15 egun, akordatuko zaretenez, Bilbon egon ginen, etak hildako biktimaren atentatuaren tokian. Ze galdetu zien irakasleak, iruditu zitzaion erdi erronkan, erdi adar joka. Zuek badakizue zer izan zen, eta, ez? Erronka, antxe gelditu zen irakaslearen eta ikasleen artean. Eta ematen zuen, ez zuela inork jasoko. Ikasleek isili jarratzen baitzuten, itzalak etengabe haien artean mugitzen ziren bitartean. Benga, labur dezagun duela 15 egun esandakoa. Zer izan zen eta? Baia puto rollo entzun zuen ikasleen artetik. Entzun zen bakat. Itzalen joan etorria gelditu eta osatzen zituzten lainoa mehetu egin zen eta ia erabat transparente bihurtzeraino. Si, tio, puto rollo. Kallaos, tios, ez da puto rolloa. Bereizi zuen Itziar da gure protagonista, hilda dagoen neska hori, txanori gabeko neska bat. Hori gertatu egin zen. Ja, tia, baina, hace un montón de tiempo. Guri, que nos importa? Irakasleari ikusten zitzaion pozik zegoela eztabaidarekin eta gehiago xaxatu zituen. Venga. Zergaitik uste duzue pasatu dela denbora asko eta ez zaizuela importa? Galdetu zion. Berriz ere, erdi adar joka, erdi erronka. Zergaitik Markel? Zuzendu zitzaion, txano eta elastikoaren kolore biziengatik bereizten zen mutil bati. ¿Por qué no? Erantzun zuen Markel delakoak. Itxusi. Porque pasó hace mucho tiempo antes de nacer nosotros, porque tenemos que oír este puto rollo cada año. Markel, egin ezazu euskaraz, mesedez, berriz ere esaten dizuet. 20 urte baino ez dira, egia da zuek ez zinetela oraindik jaio, baina 40 urteko gatazka armatuak bizitza asko ebaki zituen, ilusio asko hautsi. Bai, bota zuen Markelek txanoa kentzen zuela, baina guk ez daukagu ezer ikustekorik horrekin. Eta Kristoren txapa sartzen diguzu. Haiek gutxienez borroka egin zuten, argudeatu zuen, haserreantzean Bizkaiko euskara. Itzalak laino zerrenda arin bat ziren, ia desagerturik ikasleen artean, utxunea. Ez dizuet pasarte hau irakurri eta gertatu zenari buruz hitz egiteko. Irakurri dizuet, adierazteko distantzia bat dagoela nire belaunaldia eta zuen belaunaldiaren artean. Eta nik gaur distantzia horri buruz hitz egiko. Bai? Saiatuko naiz islatzen zergaitik gomendatzen dizuedan irakurtzea eta ez galtzera irudia. Konforme, irudia baita gaur egun dagoen
ez dakit balorerik handiena. Eta nik, hitza errealitatea. Ze pasatzen da zuek eta nire belaunaldia eta zueraren artean? Gertatu da oso gauza garrantzitsua, eta antropologoek esaten dute, hain dela garrantzitsua gizakiak, hemendik ez dakigu nora goazen, gizakiak bere burua eraldatu. Eta da, birtualtasuna gertatu da. Alegia, fantasia edo beste errealitate bat sakonki bizitzeko modua. Eta, Matrix, pelikula denok ikusi, eta orduan Matrixen ze pasatzen da? Dagoela errealitate virtual bat, bai? Erreala ez dena, eta gorputzak aparte daude errealitate horretatik, eta energia ekoizten dute errealitate virtual hori martxan mantentzeko. Eta salto hori badator. Eta zuek kudeatu beharko duzue virtualtasuna, guk, Mariasunek edo Edurnek, kudeatu ez dugun bezala. Eta da, zuek esan dezaktu, irakurtzea, beste mundu batean bizitzea da. Baina hemen, benetan, errealitateak sortzen ari dira. Eta errealitate berri horiek, zuek gestionatu beharko dituzu. Ni hilda egongo naiz, garai horretarako. Eta, karo, zuek eraiki behar duzu etorkizuna. Euskeraz, badago oso hitz polita bereizten da geroa eta etorkizuna. Geroa etorri egiten da. Etorkizunari deitu egiten diogu eta eraiki egiten diogu. Eta orduan, zuek sortu behar duzuen etorkizun horretan, nik uste dut, irakurtzea oso importantea dela. Eta ez hainbeste irudia. Eta orduan, joango naiz dikotomiak antolatzen. Eta gero, egingo dizuet bukaeran, irakurketaren laudorio bat, eta esango dizuet, irakurketaren bidez, irudiaren bidez ez bezala, beste mundu batzuetan bizi gaitezkela eta irudimena landu. Eta etorkizuna modu hobean eraiki. Hau dana sermoi bada. Sermoi bada, baina, saiatuko nahi sermoia ez izan. Karo, irakurketak edo nik aholkatzen dizudanak oso, ez dakit nola esan, gerra galduta dauka TikToken aurrean. Nik liburu bat komentatzea TikToken aurrean, nik galdu egin dut. Edo Facebooken aurrean, edo metaversoaren aurrean, edo WhatsApparen aurrean. Zergaitik, denak daukatelako irudia bapatekotasuna, eta irakurtzeak eskatzen duelako lasaitasuna eta egotea. Orduan, utzi dazue kontrajarpenak egiten. Lehendabiziko kontrajarpena egingo dizudana da, irudia versus hitza. Biak datoz irudia euskeraz itxuratik dator, itxurari egiten dira referentzia. Eta inglesez eta espainolez, gazteleraz, imago latinetik dator. Orduan, hitza, nire ustez, hitza irudia baino askoz indartsuagoa. Zergatik? Hitzaren bidez gure irudimena garatzen dugulako. Aldiz, irudi batean dana emanda ematen zen. Guk ikusten dugu irudi bat, eta irudi horretan bertako elementuak sortuta daude. Hor daude, personajeak hor daude, aurpegi bat daukat, eta aldiz, zuk irakurtzen baldin baduzu, deskribatu bat personaje batena, edo iduri batena, hor martxan irudimena hasten da. Eta etengabe, zuk eraiki egiten duzu estena hori. Eta hor, zure nia, zure irudimena, askoz aktiboagoa da, irudi bat ikustea. Irudi bat zerbait pasiboa da, ikusten duzu, eta gainera ikuspuntua eman dizute, bertako personajeak, bertako koloreak, bertako objektuak eman da daude. Aldiz, zuk pasarte, irudi hori ikusten baldin duzu deskribatuta, zuk jartzen dituzu koloreak, zuk jartzen dituzu aurpegia, eta zuk jartzen dituzu
Orduan, ekarri dizuet, benetan Einsteinek esandako esaldi bat, eta esan zuen, hau, internetan jartzen zu, Shakespearek esan zuen, Shakespearek etuen esan hori, baina hau benetakoa. Bai, irudimena ezagutza baino askoz garrantzitsuagoa da. Ezagutza mugatua da. Aldiz, irudimenak mundu osoa biltzen. Eta gira da, bazuk, irudimenaren bidez, mundu osoa biltzezak ez zuzen. Irudikatu hitza eta irudiaren artean. Irudiak ez dauka misterio, aldiz hitzak bai. Joan gaitezen, denok edo, nik ere bai, ikusten dugun pornografia aztertzea. Esate batera. Zu pornografia ikusten duzunean, ez da gelditzen tarterik irudimenelako. Beraz, magia guztia eta eziketaz aparte, ez? Pornografia ikusten duzu, ez dago tarterik misterioarentzako, ez dago tarterik irudimenarentzako, ez dago tarterik interpretaziorako. Hori da, eta pornografia. Pornografiak irudia den neurrian, magia galdu egiten, galarazki egiten du. Esan dezakegu, neurri batean esageratzen da naiz, irudi guztiak beti direla pornografia. Ez dutelako hitzak ez bezala, misterioari ez diotelako ezer usten. Aldiz, hitza, irakurtzen dugun hitzak, ekartzen dizkigu gauzak, simboloak egiten hasten gara, eta irudimena hasten da martxan, eta irudikatu egiten dugu dana. Eta badaz, irudimena eta irudikatu euskeraz hitz beretik da. Gaztelera zen. En fin, misteriorik ez dago. Dena formulatuta dago, eta horren, nik rebindikatzen dut hitza. Badakit demode dagoela, badakit zaharra dela, badakit zera, baina iruditzen zait tresna hobea, etorkizun hobe bat irudikatzeko. Irudia, hitza eta ez. Utzi da zuen beste banaketa bat egiten. Erreala versus virtuala. Esan dizuet, eta berriz ere, Matrix ekarriko dut. Zer da errealitatea? Pastilla gorria hartzen duenean, ikusten du zein den benetako errealitatea. Hori apalategia haietan dana, gorpu haiek guztiak energia ekoizten, Eta zer da virtuala? Matrixek, ordenadore handi horrek, sortu duen mundu hori, esan dezakezu, baina hor dago Matrix pelikularen izena, ez? Benetan zuk jaten duzunean mundu virtual horretan txuleta bat, zaporea txuletaren baldin badauka, hori ez da erreala. Auskalo. Baina, virtualtasuna badauka gauza bat errealitateak, edo gabezi bat errealitateak ez daukana. Eta virtualtasunean gorputza ez dago inoiz presente. Gu, egun guztiak konektatuta dago, ez dut esan nahi, nina izenik puru bat eta hitz egiten dudana, ez dakit baserri batean bizi dena eta ardiekin nagoena, ez ninago, egun osoa konektatuta, ez bada lanean, gero ordenadore portatilarekin, baina egia da, nio hartzen naiz, ari naizenean ordenadorean gauzak egiratzen, virtualtasunean sartuta nagoenean, nire gorputza ez dagoela nirekin, nire gorputzaren pertzepzioa pixka bat desagertu egiten da, desagertu egiten da, Eta orduan, derrigorrez gara gorputza, derrigorrez. Hori ezin dioguko egin, gara, kaka, pixa, zelulak, eta hori gure gure softwarearen soportea gure gorputza da. Esango dizu, softwarea hemen dago, gorputzi gabe ez dago, ezer. Eta, virtualtasunak eramaten gaitu dikotomia horretara. Nun bukatuko da? Baina hilda egongo naiz. Eta hor daukazue, behar bada bukatzen da gure soportea disko hor bada, eta hor salbatzen zaituztete zuek, eta ja izango zarete bakarrik disko horretan dagoena, disko horrak ez dauka
Baina gorputzik gabe gaur egun, eta iruditzen zait etorkizunean, ez dagoela. Eta, claro, berriz ere birtualtasunak horra eman. Aldiz, irakurketan presenteago dago liburua, kontaktua, zeran baino, irudietan baino, edo virtualean. Eta horrekin batera, eta bide nabarrean, hau beste bide batez, beste arazo bat sortzen ari da. Nola bizigaren sistema batean, non dena eros daiteken eta denak balio duen, gure virtualtasuna bihurtu da merkantzia. Eta noiz baitere, ez dakit, froga hau egin duzuen, noiz bait, eta orain chat GTP-ari galdetu aldio, nik behin baino gehiagotan galdetu diote Google-i, haizu, Juan Jolasagarri naiz, noiz hilko naiz. Hori, Google-ek ez daki, baina jakingo du noiz bait. Eta seguraski gehiago, gutaz baino gehiago dakila Google-ek. Beraz, informazio hori hor dago. Eta ez dago hor, saldu eta erosi egiten da. Eta beraz, ja bihurtu gara merkantzia. Virtualtasunak bihurtu gaitu gure nia, gure izaera, gure gustuak, gure jazteko moduak bihurtu ditu merkantzia. Egia da, mundu errealean ere, saldu egiten dugula, alegia gure lan indarra saltzen diogu gizarteari, kapitalismoari. Baina, hor argiago zegoen. Baina, orain saltzen ari gara, zerbait, guk saltzen dugu gure lana, gero biltzen dugu, eta gainontzekoa guzti gurea da, norberarena da, baina orain ja ez, orain ja lana saltzen dugu, eta zer ganen ere, ja, uste. Bueno, gero, beste banaketa bat, bien artean dagoena da, konpartitzea eta bakardadea. Nik uste dut, virtualtasunak, internetek, eta bakarrago jartzen gaituela. Bai, egia da, kontaktuan gaudela, Facebooken, TikToken zeraren bidez, kontaktuan gaude jende askorekin. Baina kontaktu hori ez da gorputzak edo norbaitekin egoteak emango liuketena. Ez? Orduan, pixka bat gelditzen da. Hori ikusten da esate baterako oso argi eta garbi aplikazio informatikoetan. Zuk norbaitekin hartzen baldin baduzu konpromisoa gelditzearena bi gorputzakan aurrez aurre daudenean, zailagoa da gero ez esatea edo ez agertzea. Aldiz, ari baldin bazara aplikazio baten bidez, mugikorraren bidez, gorputzik ez duzunez ikusten eta presentzia erreala persona horrena ez dagoenez, ez zaude hain konprometituta eta ez daukazu arazo handirik ez agertzeko zita horretara edo persona bat dela onartzeko. Azken finean, da zure terminalaren beste aldean dagoen ente bat oso argi ez dagiguna, gorputzik ez daukana, bidali dizu argazkia, ikusi duzu norden, baina ez dago presentzia. Horren aurrean ere, nik presentzia errebindikatzen dut. Orduan, horrek eramaten gaitu, nolabait ere, ustez bizitza konpartituagoa dugu, kontaktu gehiago dugu, kontaktu asko ditu, baina benetan ez dira benetako kontaktuak. Edo ez dira kontaktu sendoak. Zergaitik? Bizi garelako, esaten dioten modernitate edo modernitate likidoa. Zer da modernitate likidoa? Harremanak eukitzea edo maitasun likidoa, hemendik, harremantxo bat egiten dugu, lehendabiziko gatazka, horren. Eta horren, azkenean, funtsa galdu egiten da. Barkatu hain ilun jartzen ari bali naiz gauzak, baina, nik horrela ikusten. Eta azkenekoa izango litzateke, azken kontradizioa, egia da, hau, ez dudala hain argi, badakizue, badagoela fikzioa, narratiban fikzioa, eta gero sortu da azken urtetan, azken nobesaria horrek irabazi du, baina nik ane erno salbatu egiten dut, eta da autofikzioa. Zer da fikzioa? Fikzioa da, idazle batek, nik esate baterako kontatzen dut historia bat.
Eta irakurtzen ari denak ere badaki historia hori historia bat dela. Osa, nik personajeak ereiki egin ditut eta ez dela errealitateatik kanpo dagoen historia bat. Eta hor, irakurleak eta idazleak pakto bat egiten dut. Esaten dio irakurleak idazleak irakurleak. Bueno, hau gezurra da, ez da benetan gertatu, baina gezur honek askoz hobe errepresentatzen du errealitatea, askoz hobe errepresentatzen du errealitatea, ze egia esango banizu. Hori, egia ezin da esan. Eta hori da fikzioa eta realitatearen artean dagoen paktua, novela batean. Ze pasatzen da, azken urte hauetan, orain ezagun, idazlek jo dute pakto hori haustera, eta autofikzioa esatera. Orduan, zalantza egiten dute, eta esaten dute, bueno, ni kontatzen ari naizena da nire bizitza. Zure bizitza zer da? Zure bizitza benetakoa, autobiografia bat da hau, edo ez, bueno, fikzioa eta realitatearen arteko gauza bat. Orduan, pakto hori hautsi dagoenez, ez dakizu, azkenean, niretzat liburu horiek ez dute kontatzen benetan gertatzen ari dena, edo dagoen fikzioari ez diote paktu hori errepetatzen, da orduan diluituta gelditzen da. Salbuespenak badaude esate baterako, euskaraz aspaldi itzulita dagoen aurtengo Nobel saria Ani Ernok autofikzioa egiten du, baina da autofikzio gogorra esango genuke. Kontatzen ditu benetan berari gertatutako gauza latzak, ez? Eta kasi fikziora llegatzen da, eta horregatik niri gustatu egiten da. Baina gero badaude beste idazle batzuk bere bizitza sinsorgoa kontatzen dizutenak, ez dutenak nolabait ere errealitatea islatzen. Eta horrek fikzioa, errealitatea, joku hori, barrutik jan egiten dute, eta azkenean nobelek ez dute representatzen nahi. Eta hemen ailegatzen gara azkeneko zerara. Ze pasatzen zaigu? Narzisismoaren garaian. Zer da narzisismoa? Bueno, badakizue mito greko badela eta Narziso zen ninfa baten semea eta batean ikusi zuen bere burua laku batean eta maitemindu egin zen bere buruaz. Eta ezin zuen beste zer egin bere burua kontemplatu. Hori izen bere lana. Eta, bueno, gizarte narzisista batean bizi gara, gero eta gehiago. Zein da muturreko narzisista? Trump. Trump da, gezurrak esaten ditu eta dena esaten du, azken finean bere egi bakarra delako, ustea bera munduaren erdigunea dela, eta mundua bere zerbitzura egon behar dela. Eta narzisismoaren azternak dira, Facebook eta hori argazkiak, eta horiek guztiak hortan, horiek. Orduan, bueno, daukazue nahiko, en fin, lan zaila etorkizuna irudikatzen. Eta horren, nik esan nahi zuena da, etorkizuna irudikatu egin behar dela. Eta, zergaitik errebindikatzen dut nik irakurritako fikzioa, liburuetan irakurritako fikzioa, bueno, bazegoen, hil egin zen Richard Rorty, Amerikako filosofo bat. Eta orduan, filosofo pragmatikoa zen, eta berak uste zuen gizartea hobe izan daitekela irakurketaren bidez, edo berak esaten zuen narratiba. Richard Rortyk oso gizon positiboa, ze hau sinisten zuen, eta nik sinetxe nahi dut, baina sinisten zuen, narratibak laguntzen zigula besteen bizitzak irudikatzen, imaginatzen, gure baitan sortzen, eta horren bidez bestea uler dezakegula, eta bestea ulertzen dugun neurrian, empatia izan dezakegu bestearekin, beltza, emakumea, nahi duzuena, beste kultura bateko norbait, eta empatia horren bidez, pixkanaka, gure mundua aldaz genezakeela, eta jende hobea izan. Osa, jende hobea, edo mundu hobeago batean bizi. Azken finean hori baita, hori izan behar duzuen helburua. Mundu hobeago batean bizi. Alegia, zuek hobe bizi, eta jendea hobe bizi, eta mundu justuago batean. Eta, beira ze indarra ematen zion
erditxarrotik literaturari, berak uste zuen hori. Eta orduan, bere helburua zen, zuek ikasleok, irakurri eta irakurtzearen bidez, munduak imaginatu, eta mundu horietan bizi den jendea imaginatu, eta mundu horietan bizi den jendea konprenditu, eta mundu horien bizitan konprenditu ondoren empatia sortu, eta orduan, elkartasun handiagoa sortu, bat abestea. Oso utopikoa da, asmo hau, baina, nik sinetsi nahi nuke, horrela pixkanaka, gauzak alda daitezkela, eta gauzak joan daitezkela. Orduan, egingo dizuet errepaso bat, zer bizi daiteke literaturaren bidez. Zer bizi daiteke. Demagun, nola da maiteminduta egotea. Denoi pasatu zaigun gauza bat, eta nola da maiteminduta egotea. Irakurri Madame Bovary, ez dakit, Andre bat, Frantzian, 19. mendean, Flaubert idazlea nahiko krudela da, orain kontatuko dizudan, krudela da, ez da, Flaubert Elma Bovaryrekin, ez? Gizonezkoa, bai. Orain, Elma Bovary da Andre bat, ezkonduta dagoena, gizon zozokote batekin. Bai, zozokote bat, eta, zozokotea. Eta orain, maitemindu egiten da. Karo, berak ilusioak behar ditu. Eta horren, zuk irakurtzen bali baduzu Elma Bovary, ikusten duzu, zu fase horretan bizi bali bazara, zer sentitzen den, nola bizi den, eta hori. Eta ze hankasartze egiten dituen Andre horrek maitasunaren izenean. Nola bukatuko da, ez dizuet esango, nola bukatzen den novela, baina, hori, eta oso indartsua da, irudikatzea. Nola da maiteminduta egotea? Horrela da maiteminduta egotea. Edo Ana Karenina bezala egotea, 19. mendeko novela bat, Tolstoi, 19. mendean, eta, zer da emakume izatea, zer da emakume enamoratua egotea, eta Ana Karenina gaixoak ere ikaragarri sufritzen du. Bere maitaleak ez bezala, 19. mendean, askoz arriskutsuagoa zen emakume batentzat maitemintzea gizon batentzat. Ze emakumeak askoz, edo larrutik, esaten den bezala, pagatzen zuen maiteminduta egotea. Alegia, ezkontzatik, matrimoniotik atera eta amorante bat egitea. Aldiz gizon batek, gero uzten zuen bere maitalea, eta hori dana literaturaren bidez bizi daiteke. Zer zen emakume euskalduna izatea zuen Aiton Amonen belaunaldia? Zer zen emakume bat izatea? Irakurri Angel Lertxundiren liburu bat, 16. danez. Emakume bat, herritxiki batean, gizon astapotro batekin, ezkonduta izatea, ez? Eta Andre gaixoura han egotea. Niri irakatsi dit, beste perspektiba batetik ikustea emakumea. Zera horretin, liburu horretan sartzen zara, eta Marcelinaren ikuspuntutik ikusten duzu mundua. Eta hori oso ariketa potentea da. Irakurketak jartzen zaitu zuetzaren beste toki baten esperientziak bizitzen. Eta bizi egiten dituzu. Eta gainera salbu bizitzen dituzu. Zure etxean zaude. Etxara Marcelina, ez zaitu senarrak joko, eta hori oso. Beste liburu bat niri asko gai honekin asko impactatu dituena. Virginia Woolf, inglesaren Orlando. Novelak zer kontatzen du? Kontatzen du, 4 mendetan zehar, emakume jaiotako persona bat, gero gizona eta emakumearen diskriminazioa nola bizi duen, mendeetan zehar, ezin du herentzia jaso emakumea delako, eta gero berjaiotzen da, esperientzia horiekin guztiekin, eta gizon berjaiotzen da, eta ikusten du, bizi izan duen toki privilegiatua, osea, biziet zuen, eta orain bizi duen toki privilegiatua da. Osea, herentzia jaso dezake, en fin, ez, soldata bat digo. En fin, ni gehi naizenez, niretzat ikaragarriko deskubrimentua izan zen, Marcel Proust, idazle frantziar bat, dauka novela bat, zoragarria, 7
8 tomo, titulatzera nik gaztelera irakurri nuen, En busca del tiempo perdido. Nik ze ikusteko daukat, aristokrazia batzuekin. Hola ez dakit bat zer duzuen, elekturaz edo novela edo aldizkaria arrosa horiek. Zer kontatzen du novela horrek? No, kontatzen du, azken finean, hola bat. Osea, Isabel Preislerren bizitza, 19. mendean. Baina nola kontatzen du, ze zoragarria. Eta, karo, hor agertzen ziren homosexualak, ez zaukaten ezer ikusteko hori nirekin, baina nik esperientzia hori bizi egin duen. Eta, nola doan, eta horren, nik uste dut, liburu batzek harrapatzen bazaitu, eraman egiten zaitu. Bueno, nola da putakue bat izatea, barkatu ditzagatik, oza, kabroi bat izatea. Irakurri gauaren muturrerainoko bidaia. Mediko frantses bat, ja erreta dagoena inbeste gizartearekin eta gerraekin da hori, eta bihurtzen da kabroi bat. Eta berdin zaio jendeari min egitea, eta esperientzia hori, bizi daiteke hortik. Eta, zer da lapur bat izatea? Badago lapur handi bat, zer da lapur handi bat izatea? Badago krematorio, beste novela bat, Rafael Txirbes, Valentziako idazle batena hiltzena, eta, han eraikuntzara dedikatutako enpresari badago, eta enpresari horrek lapurtzen du bestean, lapurtzen du, dirua hartzen du, hor ikusten duzu, nola funtzionatzen duen mundu horrek. Hor ikusten duzu, baita ere, behar bada, zu irakurlea ez zaudela hain salbu, behar bada, paper horretan jarrita egingo zenukela beste lapur handi horrek egin duena. Eta, klaro, hor, zuri buruzko iritziak zalantzan hasten dira. Edo, zer da lapur handi bat izatea? Las Pirañas, Miguel Sánchez Ostin, Iruñan, berriz ere, hor politikan dabiltzan horiek guztiak, nola lapurtzen duten, nola lasatzen duten dirua poltsikoan, nola ez den hain zaila hori egitea, berriz ere hor egon bazina seguro zaudezuk etzen lukela berdin egingo, eta ikasi egiten duzu gauzak hori. Nola da mundu honetan aurrera egin, nor zaren erabaki eta aurrera egitea, zure gustuak identifikatzea. Niri, personalki, asko kostatzen zitzaidan gauza bat. Zer nahi dut eta zer desio dut. Importantea, bizitzan aurrera egiteko. Nor gustatzen zain, zer ez gustatzen zain. Irakurri Galtzerdi suizida, Maria Sounandak idatzi zuena, Galtzerdi baten historia, suizidatu egiten dena, badoana, ez dakina hasieran zer nahi duen, gero jakiten du, eta azkenean bere bidea egiten du. Segurazki eskolarik irakurriko zenuten. Eta horren, gauza horiek hortan ikasten dira. Zer da triste, edo nola da triste egotea? Triste bizitzea, laino artean bezala, ez? Bizitza utzala, ez deusa, ez jakitea zer nahi zu, Virginia Woolf berriz, Mrs. Dalloway, Andre bat, Inglaterran, mende hasieran, ezkonduta, eta bere egun bat, festa bat antolatu du, bere urte, ez dauka gogorik festa hori antolatzeko, baina antolatu du, konbentzio sozialak, norbait suizidatu da, ez daki, baina, eta ez da ezer pasatzen, baina tristura hain da sakonekoa, bazuk, sofan egiten duzu, bera, Mrs. Dallowaykin, nahi zunean liburua uzten duzu, eta ja beste gauza bat. Orduan, hor ikasten duzu zer den bizitza itxa, tristea fundamentu dira. Orduan, eta irudikatu egiten duzu. Berriz ere diot, irudikatzen duzu, beti ere salbu zaude. Nahi zunean, atera egiten zara tristura horretatik. Mrs. Dalloway ez gelditzen da liburuan sartuta. Zer da oroimenik gabe bizitzea, esate batera. Nik badauka lagun bat, eta novela batean kontatzen dut hori, hau benetako kasu bada, lagun bat Donostian zijoan, eta 2006an, eta orduan bihotzeko batek eman zion, eta ambulantziak tardatu zuen etortzen, eta orduan
nire lagunak dauka oroimen bat 2 minuto, 3 minuto terdikoa. Ez, berarekin egoten zara, eta ikusten duzu noiz reseteatzen duen. Osea, noiz bukatu zaion oroimena, eta berriz ere hasten den konversazio hori edo egoera hori berritik hasten zaio. Bueno, nik novela bat idatzi nuen, edo novela batean personaje bat sortu nuen, da asko irakurri nuen oroimenik gabe bizitzea zer, pelikula bere badaude. Eta irakurri nuen liburu bat, Joko Gaua, japoniar batena, eta irakaslearen formula kutxunena, eta da matematikari bat, bizi da, ama eta ume batekin, eta orduan, matematikari honek, oroimenak irauten dio egun bat. Egun oso. Eta gero berriz ere hasten da bere bizitza. Bueno, esperientzia novela bitxia, ez? Zer da katu bat izatea? Nola da katu bat izatea? Badago Natsume Sosekiren katu bat naiz. Eta novela dago kontatuta katu bat kontatzen du novela. Eta orduan oso graziosoa da. Novela hori, potoloa da, eta barrasko egiten duzu. Ze, horrela dago kontatuta eten gabe. Eta katuak barre egiten die gizakioi eta esperientzia hori hortok ikusita oso. Orain Errusiarekin da gabiltzan ez. Zer da edo nola da Errusia izatea. Eta liburu hau nik erdizka utzita daukat, ze negarrez bukatzen dut. Eta, dago Svetlana Alexievich, eta berak jasotzen ditu benetako bizitzak eta gero narratibizatu egiten ditu, kontatzen dizkizu ipuinak balira bezala. Eta, klaro, Errusiako azkeneko 50 historia da terriblea da. Osea, Sobiet Batasuna erortzen da, gero kapitalismoa saltzen da, dena saltzen dute lehen zerbait zen jendea. Alexievitzek kontatzen ditu, hau ere Nobel saria izaltzen duela 4-5 urte, kontatzen ditu bizitza. Hain dira terribleak, ezin dut, liburua erdizka utzita daukat, ze, igual ni gehiegi sartzen erdiburutan, baina ezin dut aurrera jarraitu, ze, negarrez hasten naiz, ze bizitza terribleak diren. Berriz ere, zuzaude hori bizitzen eta salbu. Eta ez hori bakarrik, ikasten ari zara, hori guz, eta baita ere, ze ondo bizi naizen. Eta nola da gaztea izatea? Deno pasatu gara hori, eta zuen edadean. Liburu asko daude, ez? Ni horren irakurtzen ari naiz, un lugar para mungo. Eta da, zuen edadeko institutora doan Inglaterran, mutil bat ez dakiena gehi den edo ez den, eta bendabiziko maitasuna, eta kezkak, eta ropak, eta tiktokak, eta oso novela, oso ondo pasatzen ari naiz. Ez irakurri aldiz, ez dakit komendatu dizueten, ze kale artean harrapaka. Ez dakit irakurri duzu, da liburu bat, hori, kultozkoa, amerikarra, el guardián entre el centeno. Salin. Iritxorra da bat. Orduan, hori, eta suposatzen da, gazteen isla hori dela. Zer da gaztea izatea, nik ez dut bat ere gomendatzen. Hori, erduzu irakurri. Zer da Ukrainiako gerra dela, eta zer da gerra, zer da bat. La Cartuja de Parma, edo lehen aipatu da beste idazle bat, Tolstoi, gerra ipaz. Zuan sartzen zara, eta gainera Tolstoi da oso ona. Ze personaje, oso ona idazle baten ikuspuntutik. Zu idazten ari zarenean, personajeak mugitu egin behar dituzu. Mugitu. Personajeak joan egin behar dira batetik bestera. Eta, karo, personaje bat mugitzeak eskatzen ditu parrafoak, esaldiak, eta neurtu egin behar zu. Aldiz, Tolstoi, hain da ona, personaje asko mugitzen ditu, batere problemarik gabe, batetik bestera eramaten ditu gerrarak, gero, San Petersburgora jauregietara, zorak. Edo,
beste liburu bat niri asko dituzidana, zer da gerran eta trintxeretan egotea eta abar. Zerbitzari euskal idazle bat, 57an egon zen gerran eta han egon zen, kontatzen du, ez? Edo Xavier Montoya beste idazle bat, trilogia bat dauka eta personajea mugitzen dugu 3 gerretan, lehendabiziko mundu gerran, bigarren mundu gerran eta gero Algeriako gerran egoten da, bai? Edo zer da gerran egotea eta baina gerra hain da bortitza, barrezka ere egiten diota. Bueno, pues, las aventuras del soldado Zweig. Soldado bat, gerran dagoena, gerra desastre bat da, eta barre egiten dira idazlea. Nolakoa da etakoa izatea. Bueno, pues, Bernardo Atxagaren gizona bere bakardadea. Eta nolakoa da, hain izan behar du esperientzia bortitza, ze zure garunak krak egiten du. Eta orduan, gizona bere bakardadearenako personajea, azken atrakoarekin erosi dute hotel bat Barcelona inguruan, eta han bizi dira errefuxiatuta, han bilduta, eta baina ikusten duzu, personaje nagusiak, zerbait oso bortitza geratzen zaiola, eta bere garuna, bere nortasuna hautsita dagoela, bat, puskatuta, eskizofreniko moduan, eta ahotsak entzuten ditu, eta esperientzia oso sakonetik bizi du. Eta, bukatu aurretik, zer da hilik egotea? Azkenean, zuek geratuko zarete bizirik, eta ni hilik egongo naiz. Orduan zer da? Hor badaude novela asko, baina lehendabizi esango dugu, hilurren egotea, hiltzear egotea zer da? Badago novela bat William Faulkner Amerikarrarena, eta maistra ama da, maistra ja heldua, eta hiltzorian dago, eta esaten die bere familiari, horiek ere zozokote batzuk dira, gizonak dira guztiak, eta denak dira zozozoak, esaten die, enterra dezatela ez bere senarraren hilerrian. Andre maistra hori decepzionatuta dago bere senarrarekin. Orduan esaten die, eramateko bere herrira, bere familiarekin. Uste du daudela 15 kilometro edo horrela, eta orduan eramaten dute, ez daukate karrorik eta ezer, bizkarrean, seme alabek eta hori. Orduan, bera hiltzorian dago, eta berak barne monologo baten bidez gogoratzen du, bere bizitza, bere senar desastrea, eta hori. Novela bat baita ere ikusten duzuna, hori, hiltzear dagoena, eta nolabait ere nola egiten duen atzeraka bere bizitzaren errepaso krudela. Eta, en fin, badago, orain esatera noana ere reforzatzeko, badago egoera bera, nunbait izugarrizko novela da, La muerte de Virgilio, Virgilio ez dakit bazen egiten nortzen, zen poeta latindar bat. Hil egin behar du, Virgiliok, eta eramaten dute Oskiatik, Erromako portutik, Erromara. Eta bera doa gogoratzen ere bere bizitza. Eta nik aldiz liburu honekin ezin izan dut, saiatu nago 3 aldiz, hau ez da niretzat, eta orain esatera noana. Baina, utzi da zuen azkeneko liburua gomendatzen, Pedro Páramo. Eta hemen, benetan, zu hartzen zara novela irakurtzen, eta Pedro Páramon, badakizu zerbait arraroa dagoela, kontalariak zerbait arraroa duela. Eta novelaren bukaeran hartzen zara, hilda dagoela. Historia kontatzen ari zaizuna, hilda dagoela. Eta hori dela hilda egotea. Nik irakurzaletasunaren edo irakurtzearen loria edo laudorioa egin dizuen. Baina ez itzazue arazorik izan, gustatzen ez zaitzuen zerbait, 3. kapituluan bertan bera utzi eta pikutara bidaltzeko. Horretarako eskubidea duzue. Hau ez da niretzako liburua, ez dit irudimenik sortzen, ezin nahi sartu eta pikutara. Ez da nire garaia, ez da nire momentua, ez da nire estetika, ez da nire desioa. Fuera. Eta hori, arazorik, gabe.
Baina berriz ere. Niretzat, gomendioa da, zure lekua aurkitzeko munduan, bai? Nor zaren ikasteko, derrigorrezkoa da, niretzat, hori gomendatzen dizuet, da narratiba irakurtzea. Bai? Zergatik, beste mundu batzuk, beste nortasun batzuk, beste sentimentu batzuk, beste emozio batzuk, beste sentitzeko manera batzuk, bizi izango dituzulako. Eta horrela jakingo duzulako, nola sentitzen duzunzuk, zer izan nahi duzun, eta hori irakatsi dit irakurtzeak. Eta ez hain beste zinemak, zergatik. Bueno, nik berriz ere diot, irakurtzean irudimena eta nire sentimentuak garatu dituelako eta emozioak garatu dituelako beste emozioiek bizitzen. Bai? Esan dizuet, etorkizun zaila daukazuela, baina nik uste dut, asmatuko duzuela, eta nire aurrean zuek daukazue arrazoia. Zergaitik, mundu honetan geratuko zaretelako, ni hilda egongo naizenean, eta geratzen denak arrazoia duelako. Nik bakarrik eskaera bat egingo dizuet, eta da, espero dut hemendik 30 urtetara, gela honetan bertan, ez baldin bada gela honetan bertan, zuetako norbait bilakatua izatea euskal idazle. Eta horretarako euskara bizirik egon behar du, eta liburuak presente egon behar dute, eta hori. Orduan, eskatzen dizuedana da, hemendik 50 urte zuetako baten bat, hemen esertzen baldin bada, ni esertzen naizen bezala, akorda zaiteztela, bariasunez eta alitaz, eta orduan, momentu horretan, bizirik egongo gana une batean. Eta hori da esateko naukan guztia. Eskerrik asko, Juanjo. Bueno, aizu ez dakit zer oi hartzuna izan duen zuengan, Juanjo kontatu dizkigun hausnarketak. Gu oso gustora hartuko genituzke zuen aldetikako komentarioak edo pentsamoldeak edo... Nik bakarrik iruditzen zitan, erabat ados nago erarekin, belaunaldi berdinekoa gera, irakurri ditugu liburu berdinak, oidana, baina pentsar hasi dit, zuk aipatzen duzun irakurketa hori egiteko ere gaur egun ez da hola pazientziarik, ez da hola sosegurik, ez da denborarik, ez da gelditzerik, ez beraie bakarrik, beziku ere, gu berala bakarri bat gaude, ateatzen dugu gure mugikorra, dazten gera, Osea, claro, zuk aipatzen zenun, eta nik erabat ados nago, irakurketa horrek gugan egin dezala bere efektua noitzeko, irakurri behar da oso modu desberdinean. Eta gaur dago dana presa jota. Eta irudia presa horrekin badator. Eta irudia da presa badatoz. Eta irakurketa horrek, bentsat, eragina duela gugan, eskatzen du sosegua, usatzea, gelditzea, ze, karo, da oihartzun bat, da dialogatzea batekin gelditzen zera, berriro irakurtzen zera. Saltatu, baina arrazoa duzu. Saltatu ez, baina... Hor nuela, badago, hau niri pasatzen zaite, osea, ni gaztean nintzenean internet aurretik, ni egon ninteken 3 ordu sofan etzanda irakurtzen, ja ezin dut. Eta orduan, ze pasatu zaigu internetekin? Pasatu zaiguna da, arreta laburutu egin zaigula. Eta orduan gaudeia, mugikorra, eta ni mala hostian jartzen den buruarekin, baina ja kontaminatuta nago, ezin dute. Badago Oxford Unibertsitateko literatur kritikari bat, eta bera hartu zen, arreta galtzen hasi zela. Ze, karo, interneten egiten ditugu testo laburrak, eta gainera horrela irakurri, ez? Eta horrela. Eta, karo, hori egin daiteke lan bat egiteko, baina, karo, irakurketak behar du hori. Eta hau nire buruari botatako sermoi bat ere bada. Eta orduan, utzi egin zion internet erabiltzeari horretarako. Karo, nik ez dakit nun dagoen erdibidea, baina egia da, zuk esaten duzuna, irakurtzeko behar da egon
eta ez dakit egoten, bai. Egon, lasai, eta, bueno, egon naiz 2 ordu mugikorri gabe, itxita, eta hori, eta irakurri egingo du. Eta gero, bai, igual ni, en fin, alferrik ari nahi salmoia botatzen, ze ja hain gaude deno kontaminatuta, osea, irakurketa mota hau, bakarrik, zein da, Fahrenheit, ez? Bai, han badago sekta bat irakurri, zientzia fikziozko liburu. Fahrenheit 5 da, holako zerbait, eta sekta badago irakurri egiten dutenak, ez? Eta sekta moduko bada, eta orduan, igual, ez dakit, igual ja galduta, nik uste dut ez, bueltatuko dela, ez? Begira, hau jakina da, Googleko prefoste hori guztiak eta hor agintea, bere seme alabei ez diete pantailarik ematen 16 urteak arte. Bai, ez diete pantailarik uzten, karo, eta horiek dira elitea, eta horiek bizi dira pantailetatik, baina 16 urteak arte debekatuta daukata egin seme alabak, hori pantailak, hori badakitelako, hori beste estrategia batzuk garatzen ditugula hitzaren bidez, eta hori, baina nik hau daukat formula besterik ez dago. Seguru animatzen zeatela zerbait galdetzea, Juan Jori. Ez dakit, ostirala dalako agian. Ostirala dalako agian, bakizu. Bueno, bintzat arpegiak irripartzu ikusten ditut, osea, zeo zer gendituko zitzaien. Edo bintzat irakurteko gogo pixkat, eta... Denbora behar du, baina oso azteko, Zerbait? Animatzen da norbait? Bueno, hemen utziko dugu? Bai? Bueno, mila esker etortzeagatik, eta zuri ere, Juanjo, mila esker.